hemen foruen enparantza honetan, herri kirolen txokoa. Nik ikusi dut, egin zenetik, ja ikusi dut herri kirola. Zut betidanik ezagutza dituzu, herri kirolak txokonetan. Eta zer da gaur ikusiko duguna? Gaur izango da Arabako aizkolarien txapelketa, lehengo mailakoak, eta gero nesken txinga txapelketa eta mutilen txinga txapelketa izango. Zenbat kilo eramaten dituzte, txingetan? Neskak 25 esku bakoitzean eta mutilak 50 esku bakoitzean. Bueno, Laura, zorionak, 400 metro baino gehiago egin dituzu. Zein entrenamendu egin duzu? Ba, ia san gutxi, ze hori indala gutxi hasi naiz honetan. Esan diguten, 500 metro ere egin zenezakela. Eroski 500 metrotara daukazulako eta eroskiko poltsekin ibiltzen zelako. Hori da entrenamendua? Bai, pixkat bai. Baina poltsa horiek gutxiago pisatzen dute. Eta Arabako txinga txapelduna Eslovakiatik dator. Eslovakia bai. Zerbait izango ez, esateko ez? Ba, indu hartzoagoak dira. Haizu, patatak ez aldu laguntzen. Ez, igual hobe remolatxa. Bai. Zuk remolatxa asko jaten duzu? Ba, ez. Ez? No. Ba, orduan ez, zer. Eloi animatzea etorri zarete, zan hondik? Bai, araiatik etorri gara, bai. Aposturen bat egingo bazenu, zama diru apostatuko zenuke zure lagunaren gatik? Prozesetakit, baina, bueno, apostatuko nuke, bai. Bai, baina, bueno, zer, 5 centimo edo 50 €? 50 €, bai. 100 ere, bai? Agian, bai. 200? Bueno, ez da. Baina, a ber, ez aldu horren ondo mozten. Bai, bai, ondo mozten du, baina, bueno. Arkaitz, zorionak, bigarren postua zurea da. Zer moduz joan da? Bueno, eskerrik asko. Bueno, ondo joan da, espero nona baino pixkat okertxo. Ba, pixkat kontra gehiago itea etorri naiz, zubia gai. Eta aizkolariek zer jaten dezute edo zer egin behar da aizkolari izateko? Entrenatu, mendira ego eta entrenatu. Igual aizkolako balio zuzuke. Noski bai, ez hori esaten diaten hori egunero. Ne bazu pultsoa gotako dugu. Bai, ingo dugu. Bai. Noski, zege euskaldunak apostuak ingabe, venga, guazen, Arkaitz, hementxe.